Eta abertze esaten duan hemen intelektual asko gobelda eta kontu zibiltzeko. Bueno, eta antolatzailea ze lanak hartzen dituzten gauza hauek antolatzeko. Oso celebrea dena den ze
Emanaldi guztietan normalean artistak daugate aterpea, eta jendea kalean jatzen dut. Hemen, zuek daukezu aterpea eta egu hemen gaude eguzkitan. Ez ez gerrik ez, broma bazat. Gero esango digute Wilko guztetzen. Carmelo, igual, ahí se quiere matar más duro. Esta no es culpa. Vale. Zerua lurra bezain maite gaitu lurraku amak beren aragiden haurtxoari dion maitasun berdintxuz maitasun berdintxuz.